Esanago haizue, lau iznatuak eta txandan ere lauak mutila. Igual hasi beharko genuke espabilatzen. Nik ere bai, Bueno, iritsi da momentua. Gaztek, zuek ez pentsatu gehiagiz, ez zuek gaur guztia jaso egingo duzue. Eta ematean hori tokatuko zaion, zuei. Eta zuei. Hartu denak zuen arbelak mesedez, ze hor arbeltxo bana izango duzue. Eta gaur erabakia gutar guztien artean, edo behintzat salbu zaudeten gutarren artean hartuko duzue, bai? Izen bat idatzi beharra daukazue arbeltxo hortan. Argoitz, Oier, Julen edo Ibairen izena. Eta noren izena jarriko duzuen? Zuek gaur saioan jarraitzea nahiko zenuketen horren izena. Alegia. Lau lagun, bi arroix eta bi urdin, eta hauetatik bat salbatu beharra daukazue. Bat aukeratu, bera salbatzeko. Izan daiteke besteko arreiakoa, edo ez, hori ja zuen esku. Eta 10 segundu dauzkazue pentsatu eta idazteko, gehiago ez. Iazten duen horretzen du kaina, Venga, ronda horretzen. Kainita. Kainita. Iazten duena, kainita. Hemen mentzat batzuk humorez hartzen dute asunto eskerrak. Zer remedio? Pentsatuta, erabakita, salbatu nahi duzuen lagun hori. Amaia eta Nakor. Amaia, hemen ditugu beste arbelak favorez. Aizean pixka ditza egiten. Hitz egiten nahi dira, horregatik. Lau hauek beren porra egiten ari dira. Zuek ere, zuena eginda izango duzu, pentsatzen dut. Bai, aika gure bai. Eta? Guzti nahi duen gelditzia? Bai, esan. Edo pentsatzen deun geldituko gala, ni uste Argoitz salbatuko dutela. Argoitz salbatuko dute. Ni uste baiet. Eta zuek nahiko zenukete salbatzea nor? Baitare. Bueno... Argoitz, Julen. Julen baita. Baita. Eta ni oso Oier sale naiz. Oier sale naiz nire bai, Hiru ez izen bat. Ez du balio. Julen. Julen, nakorrek. Amaia? Argoitz. Argoitz. Beraz, deskuido santu batean kuxkuxeroek erabaki beharko bazenute, bronka. Bai. Bueno. Hasi de claro, bai. Ta Nakor, nik Amaiarekin enuke bronka bat izan nahi, Beraz. Bueno, hasiko gara, badukagu. Enara, zurekin mesedez. Zuk salbatuko duzu, Argoitz. Puntu bat. Erakutsi zure kamerari favorez, etxean ere ikustezaten, tramparik ez duela egin behintzat. Olatz, zure txanda, jatorrena. Altxa mesedez, eta zuk ere Argoitz. Argoitz. Bai. 2 puntu. Leire, zutik. Zuk salbatu nahi duzu. Argoitz. Argoitz. 3-3. Naomi, zure txanda, zutik mesedez. Zuk salbatuko duzu. Julen. Julen. Zure taldekoa. 3 Argoitzek, 1 Julenek. Aitor. Altxa mesedez. Eta zuk salbatuko duzu Argoitz. Beste taldekoa. Haure. Argoitz 4. Irantzu, zurekin noa. Zutik, erakutsi arbela, zuk salbatuko duzu. Julen. 4 eta 2. 4, 2. Eta 0, eta 0. Eta adibidez, talde Arroxeko momentuz euren arbela erakutsi duten 3 lagunek beste taldeko bat salbatu nahi izan dute. Kuriosoa da. Kuriosoa da. Arrarua, kuriosua. Lehen da bizi gure taldean egon zen, Hori ere egia da. Ikus dezagun Janireren taldean ere egon ote zen. Zutik, mesedez. Janire, zu salbatuko duzu. Oier. Begira. Hau ulertzen duzue. Bai, oso ondo. Oso ondo. Puntu bat, Sopela. Falta zaigun bakarra, txurru. Ba, nik... Zutik, zuk salbatuko duzu. Bi favorito dazkat. Da posik nago alde batetik, porque bera liurra oindalako, Argoitz, baina nik buskau dut Julen. Julen. Julenek orduan 3. Oierrek 1 eta Argoitzek 4.
Beraz honek esan nahi du, Argoitz, mesedez, zure lekuan esertzeko, salbatuta zaudelako. Zorionak. Txalo, ez da duen berraz der. Hau Argoitz. Existe